Bermeoko bera zerbitzuak 15 urte bete ditu aurten. Herritarrei arreta eskaintzeko zerbitzu hau Euskadin sortu zen lehenengoetakoa izan zen eta 2004 urtean jarri zen martxan. Bera zerbitzua herritarrei kalitatezko zerbitzu hurbila emateko helburuarekin sortu zen. Garai hartan herritarrek tramiteak burutzeko leihatila gehiegi zituztela uste baitzen. Iruneko kasuari jarraiki diseinatu zen proiektua eta 15 urte geroago erabiltzaileen ia 100% gomendatzen du. 8,9ko batez besteko nota duelarik. Azken 15 urteetan datu asko bildu ditu bulegoak. Esaterako, egunero batez beste 106,75 pertsona hartatzen dituzte eta 16,33 larun batetan. Udalean egiten diren ordainketen erdiak baino gehiago zerbitzu honen bidez egiten dira eta urtero 1500 sarrera erregistrotik gora izaten dituzte. Bulegoetan ematen den arretaz gain, 2008an 0-10 zerbitzua jarri zuten martxan eta hilero 1000 dei baino gehiago jasotzen dituzte bertan. 2009an arreta telematikoa ere abiatu zuten, herritarrek tramiteak elektronikoki egiteko aukera izan zezaten, eta azken urteotan garapen handia izaten ari da. Aritza Baroa alkateak eta Naiara Sagasti, beraz zerbitzuko zuzendariak urte hauen oso balorazio positiboa egin dute. Apostu honen balorazio positibo bategaz gatoz. Balorazio positibo eganera bertiente bizetatik aztertute. Alde batetik barruen eitzen dan balorazio positibue kalidadezko zerbitzu edala ikusten dalakon, bai ebaitzebe herritarrak transmitiduten dozkuien balorazio hori kontuten okintze. Zarren balorata dauzen itenak oso ondo bat diez. Orduan ezkezintzu egin berbabez, txarto balorata dauzen itemari buruz. Baremazio 8,4 batetik 9,2 baten artien dauelakon. Orduen benetan, momentu honetan, bikaintasun maile batera etzen ari gara berazetik eskaintzen dizen zerbitzu guztizetan, ezta?